Kaixo, Aitziber Mendibil naz, heziketa fisiko irakaslea eta hobien artean erraltzaintza dokot. Guri ondorantza joaten zarenean ikusten dira landak eta igualan behiak, ezta? Hori da, geratzen den nekazaritzan geratzen den aztarna, ezta? Gaur egun. Ez zait gustatzen holan geldirik egotea, egon behar da lan egiten, lorez lore, hemen beste bat dago. Okarana, gero madarie, orain sagarrondoa, eta gero, ja hasiko dira, apurtxo bat geroago, hasiko da sasiarekin. Gaztainondo batzuk daude hortik, troka batzuetan, eta horbe, hartuko dute hango nektarra, estia egiteko. Gaztainondoak ugariak ziren, geratzen da apur bat Orozko aldean, eta baina hemen Seberion ja oso gutxi. Ikusten duzuenez, batzuek daukate bi kaja. Bekoa da, esaten dana, kamara de kria, eta hor dago erregina, eta goiko kajan da estia egiteko. Begiratuko dut, atzeratuta dagoen errauntza bat, behar duen bigarren kutsa. Espazio bari geratzen bada, erlauma egingo du. Orduan zabalduko dut, begiratuko dut, momentu honetan aproposa den bigarren kutsa jartzea ala ez. Nahiko ondo ikusten dut. Erleku puruaren aldetik ondo. Udaberria ez da oso lagungarria izan, ur asko ekarri duelako, eta bedarra izateko oso ondo. Baina erlentzako behar ditu egun batzuk eguzkitzuak. Erlekaz beti lasa ibili behar da. Kolpeatu egiten badugu, edo bestakit modu txarrean egiten bada, orduan astoratu egiten dira. Baina erlantza hau nahiko lasaia da. Kea apaldu egiten dute, pentsatzen dute igual sutea dauela eta berehala hasten dira haren estia hartzen eta dabar. Suabe, kuadro jartzen.